Egun hauetan eguzkia izan daiteke albiste, behin baino gehiagotan, eguzkia daukalako 11 urteko aktibitate ziklo bat, eta justu orain iristen ari gea bere maksimora. Maksimo hori espero da 2013 urterako, eta orain eguzkian ikusten ari gea aktibitate gehiago. Zertan ikusten dugu aktibitate hori, nabarmenena da eguzkian agertzen diren orban beltz batzuk, ez? Beltzune hauek agertzen dira aktibitate handia dagoenean eguzkian, maksimo batean, ez? Baita gertatzen dira ere erupzioak, ez? Eguzkian erupzioak dira bere azalean gertatzen diren estandak bezala, eta estanda hauek botatzen dituzte edo jaurtitzen dute espaziora partikulak. Alde batetik radiazioa, radiazio elektromagnetikoa, eta gero partikulak, eguzkiaren partikulak, protoiak, elektroiak eta bat. Orduan, gerta daiteke partikula horiek eta radiazio hori eguzkiari zuzenduta baldin badago erupzio hori lurrera iristea, ez? Eta zer eragina eduki dezaketen lurrean, hori ekaitza edo erupzioaren arabera izan daiteke, ez? Adibidez, radiazio elektromagnetikoa handia izan da, gertatu daitezke itzalaldi elektrikoak irrati komunikazio sistemetan. Gero gerta daiteke aurora polarrak askoz gehiago ikustea, batez ere, hori gertatzen da batez ere latitude altuetan, poloetatik hurbil. Ze gure planeta geruza magnetiko batengatik estalita dago, nolabait esateko, babesten gaitu partikula horiengatik, baina hala ere poloetatik sartzen dira partikula horiek, eta bere eraginak horiek dira. Alde batetik aurora polarrak oso politak eta ez daukate inongo arriskurik ikusteko, eta gero hori izan dudan bezala itzalaldi elektrikoak edo transformadoreak puskatzea edo horiak dira efektu handienak. Baita gertatzen da ere radiazio mailak oso altuak gertatzen dira atmosferan, eta orduan batez ere hegazkinetan dijoan jendeak pixka eta arriskuan dagoz radiazio mailak oso handiak dira, ez? Eta hori nola badakigu aurretikan, noiz gertatu den erupzio bat, eta handik 2 egunetara iristen dira partikula hauek, pixkat hartzen dira neurriak horren kontra.